Argiaren podcastak. Hemen etzenukeela egon beharrentzun, hau zure lekua ez dela iradoki ez duzula pegatzen adierazi, besteen espazioa deserosotzen ari zarela jakin, horrek zurearen deserosotasuna naturalizatzen eta anulatzen duela ohartu, kanporatua izan, kanpora joan, kanpoan egon, berriro sartu, berkanpora zaitzaketela berrentzun, eta hala eta guztiz ere egotea, ez dakit delitua den, ez dakit meritua den, ez dakit ederra den, baina ez da erraza. Irautea da gustura ez egon arren egotea, behar duzulako, beste aukerarik ez duzulako, nahi duzulako, horretan sinesten duzulako edo batek daki zergatik. Eta hori, dena delakoagatik dela ere, gogorra da gutxienean. Irautea da iraunaraztearen hasiera, baina mingarriegia da hori inori exigitzeko. Inori ezin zaio eskatu iraun dezan, baina bai iraun izana eskertu. Eta iraungabe joan zirenei ere eskerrak, joatea aukera bat zela erakusteagatik, irautea bezain gogorra akaso. Eta gogorra ezpalitz ere zer, gauza errazak ere defendatu behar dira. Zoritxarrez, irautea izan da leku batzuetan egoteko modu bakarra batzuentzat, besteak horretazo hartu ez badira ere. Nahiago nuke iraun ez dutenen genealogiarik bageneuka, baina haizeak eraman ohi ditu halakoak. Aski lorpen litzateke oraingoz, iraun dutenen genealogia oso bat edukitzea. Eta halakorik balego hor legoke, tronu handi batean, tronu brillante bat imaginatzen dut, gorteetako besaulki handi eta eroso bat, zor diogun miresmen kariño eta eskerron guztiak abitzeko modukoa, iraun duelako iraunarazi nahi dugun bat. Gure ama. Ongi etorri denoi, hau da familia bazkarik guai bat, ez heteroen mierda horiek. Hona egin. Kaixo guztioi, zer moduz, kaixo ama. Oso ondo, ta zuek? Oso ondo, baita ere superpozi. Joe, normal. Bueno, ikusentzule maiteok, batez ere entzuleok, ikusleok ikusiko zenutelako. Gaur gurekin, onintzen beita. Eskerrik asko, onintza. Zueri gomidatzearen, eta holako sarrera eder bat egitearen. Eta hori, irauteaz. Ibiliko gara, hasi aurretik, ohar bat. Agian, gaurkoa, bada, bertsolaritzari buruzko podcast. Sorri, baina hogei garrena da, ja, oza, ez da bengez. Barkatu. Bat egingo dugu eta, ja. Ja, adina daukazu batzutan nahi duzuena egiteko. Ondo, eskerrik asko. Bueno, ba, ez zertan hasi aurretik, ezagutzen ez duzuenok, ezagutzeko plazera izan dezazuen, onintzen baita aurkeztuko dizuet, bere Wikipediako horretik abiatuta. Wikipedia. Bueno, onintzen baita daukazu Wikipediako sarrera bai euskaraz, eta baita gaztelaniaz ere, eta esango nuke berdin-berdina dela, hortaz nik uste dut euskaraz egin duela baten batek, eta itzuli egin zutela gero. Hortaz, hemen jartzen duen ezkero, onintzen baitan maguregi, jartzen du, hiru lau lanbide dituzula, baina bat tekiraztia berezia. Bertsolaria, kazetaria, politikaria eta feminista. Bai, hori, osea, hori jarri zuenak ez zuen horregaitik jarriko, baina guai dago zure lanbide edo gauza importante modan agertzea, feminista. Hori ondo dago. Bai. Edar jartzen, baina baserritarra ere bazara. Bai. Politikaria baino gehiago. Bai, ez da. Feminista baino gutxiago, baina... Bai, bueno. Bueno, ez dakit.
jartzen du, Amaiur eta Euskal Herria Bildu koalizio abertzaren ordezkaritzat diputatu izan zinela Espainiako gorteetan. 2018an Bizkaiko bertsolari txapelduna izan zinela eta txapel hori lortu duen lehenbiziko emakumezkoa izan zinela. Justizia. Historikoa, poetikoa eta patetikoa. Ez, horrela, 2018 arte itxuen behar izatea, 2006 final guztietan egon den pertsona batek. Bai, baina, pues, bueno, ba, irautearen saria. Hori da. Hori da, hori da. Bai. Bueno, musika jaio zen, eta bertan bizi da, familiare bertakoa, eta bera, hiru ezpadira, gu bezala. Bai, bai gu bezala. kasetaritza ikasi zenuen, euskal kulturgintzaren transmisioa eta agroekologia ere bai, hainbat edabidetan kolaboratu izan duzu. Batez ere, bueno, berrian eta batez ere. Baina argian ere bai. Bai horixe. Hau pargia. Bai horixe. Oso edabide ona, eh? Bai, independiente, aguri gustatzen zaigun bai, modukoa. Bai. Ez da anuntzio bat, benetan, benetan atera zaigu. Hori, ba, bertsolaritzan ibilbide luzea egindakoa, Euskal Herriko txapelketetan ere kantatu izan duzu, politikaria, zure politika ibilbidea musikan hasi zen zinegotzia izan zinelako, 2007-tik 2011-ara ANV alderdiarekin, eta bueno, bestelako proiektu asko ere egin izan duzu, telebistan, ez dakiz zer, eta jartzen du zure bizitzako momentu importanten eta erriko bat dela, diputatuen kongresuan koño hitza ahoskatu zenueneko ura, nik uste dut ger pasatuta dagoen zera bat dela, ja, asumitu bai. Dugula, baina bueno, hori ere egin zenuen, zure ibilbidearen parte da. Gerazi egin zean, bai. Zeuzkatelako kontatu eta eskendikatzu irakurri nuen hori, omen da, bigarren aldia hombre, koño hitza ipatzen. Da, ah, da, tejeroren. Claro. Tejero izan zen, lengua se sienten koño. Gero, kasetari batek egun horretan ere esan zidan, eres conscientes, gazalean esan zidan, baina, conscientes eras usarela bigarren pertsona hemen koño esan duena, tesanion, bueno, baina tejero kirabili zuen, ba, bueno, arreta deitzeko edo, baina ni benetan nire alua sari nintzen, eta tipa gorri-gorri jarri desan, eta baina gero, investigatu dugu, eta uste dut, labordetak ere esan zuela nik baino lehen. Ez dakit ziur, baina uste dut esan zuela. Orain, bere egunean begiratu nuen, baina esango nuke labordeta eta gero ni hirugarren izan nintzela. Ondo dago. Ondo dago, hirugarren izatea ere. Bai. Podiuma da. Hori. Laugarren aian, bai. Ez investigatu gehiago bada, ez bada. Bai, bai. Bueno, badaude gauza gehiago, baina, bueno, nik uste nahikoa dela. Zerbait gehiago egeitu nahiko zenioke honi? Egia esan ez. Ez da, ez. Biografiaren nada beti asko kostatzen zaidan gauza bat. Ez gainera gaur egun, ba, egin duzun guztia hor dago, Wikipedian espadago, YouTubeen dago, YouTubeen espadago bertsoa.eu zen, orduan, ba, dena ez dugu esan behar. Ondo. Nahi duenak jarri ezala honintzen bai. Eta Googleen eta emango di erantzun interesantere ma. Vale. Ba, behin zu aurkeztuta oso modu arraroan, Wikipedia arraro horrekin. Hori, esan du goianak ere eta nahiko agerikoa da, gauza pila bat egiten dituzula eta egin izan dituzula. Baina, bueno, ala ere, iruditzen zaigu sozialki ez, bai izarela bereziki bertsolari bezala irakurria. Nola nahiko zenuke irakurria izan? Bueno, nik ere nire burua bertzolari irakurtzen dut. Zegia gauza asko egin ditu dala, baina zerbaitetan iraun badut beti, edo beste gauza guztiek egin ditu den bitartean zerbait izan baina paraleloki hori da bertzolaria. Beti. Eta igual hori da benetan nire pasioa, eta benetan pentsatzen dut askotan bertzolaritzari eman dizkio dan ordu guztiak beste gauza bati eman izan baina izkio, ba beste gauza baten oso nahi izango nintzela, baina bueno, nahiago izan dut bertzutara. Dedikatu orduan nik ere nahiago dut jendeak bertzolari irakurtzea eta ez politikari eta gauza horiek. Eta gero, bueno, ba, gustatuko leitzateke jendeak irakurtzea ba, bertzotan bueno, bere buruarentzat leku bat egin duen kolektibo baten parte ez. Horre egon garelako jende asko, ba, urte asko kosta zaiguna plazan toki bat egitea, bertzotan toki bat egitea eta nortasun batekin kantatzea. Eta gustatuko leitzateke jendeak publikoak ikusten duenean txapeletatik harago hori ikusi alizatea. Hortik irakurtzea, eta ez irakurtzea beti, ba, ez dakit, ba, fizikotik, edo zure izateko modutik, edo ez, azkenean bertzolari bakoitza desberdina da, bakoitzak bere pertsonalitatea dauka, orduan behintzat bai, uler dezatela badagoela, bueno, ba, kolektibo bat, asko kosta zaiona berentzako leku bat lortzea. Eroso egoteko leku bat sortzea. Ta, hori jendeak hori irakurtza gustatuko leitzaiake.
Oso ondo, vale. Bai, kasi irakurtzen. Vale, esan dugun bezala, irauteari buruz. Hitz egiteko ekar zaitugu. Bueno, eta besta gauz askori buruz ere bai. Zertan iraunduzula, esango zenuke? Nik uste dut igual izakeraren parte ere izan daitekela, ez nire buruari merituak enduta, baina nik pentsatzen dut maite izan ditudan gauzetan edo gustatu zaizkidan gauzetan irautea lortu dudala eta kapaz izan naizela emaitzei itxaroteko. Ez? Eta bertzotan egia da iraun egin dudala. Ez? Nik bueno, ez daukat eskolarteko txapelik, ez nuen 18 urte baino lehen ez nuen olako saltu handi bat eman, baina ez nuen inoiz utzi, ez? Beti jarraitu nuen, egun baten erabaki arte, ia 20 pikorekin, baietz, oza, bertzularia izan nahi nuela, hori zela nik osatzen nuen esparrua, eta hor leku bat egin behar genuela, ordurarteko joko arauetatik aparte, ez orduan, horretan iraun dut, eta gainera askotan esaten dut, baina hasierako urteetan, seguruenetik egiten genuen, gozatu baino gehiago iraun, ez? Urtean egiten bagen nituen hasieran oso gutxi, ez dakit hogei saio, ba, 15 ziren irauteko, eta 5 ziren gozatzeko, ba, guk antolatzen genituelako, edo oso gure esparrukoak zirelako. Azkenengo 15 urteetan, eta seguruenetik hor sartu diren belaunaldi berriei esker eta diskurso berriei esker, zorionez alderantzizkoa gertatzen zaitez. 20 saiotik 15 dira gozatzeko, eta 5 dira irauteko. Orduan, bueno, ba, nire proportzioa bertzotan asko aldatu da. Eta, bueno, nire osasun mentalaren alde, eta ikusita zer den aldatu dena publikoaren alde eta bertsolaritzaren alde. Orduan nik uste dut hor iraundu dala eta bueno, ba, oso berandu etorri zitzen txapela, normalean baino berandu hau heldu nintzen Bizkaiko finalera, baina bueno, jakin dut emaitze itxaroten ostiak digeritzen, hartzen eta esaten bueno, ba, zuek nahi duzuen ni hemendik joatea, vale, mensaje recibido. Baina nik ez dut joan. Nik ez dut joan nahi. Eta nik uste dut hor iraundu dala, esan da, nik ez dut joan nahi, nik hemen egon nahi dut. Eta egon behar da modu bat, ni hemen eroso egoteko. Eta, bueno, ba, egon da modu bat. Orduan batzutan pentsatzen dut, zergaitik iraun dut. Ba, igual nire buruari arrazoia ematearen, ze hori baino plazerra hundiagorik ez dago. Orduan nire buruari esatearen arrazoia naukan. Ba, zegoen gu hemen eroso egoteko modu bat. Eta ari gara modu hori lortzen, orain dikere erabat ez dugu lortu, baina ez dauka orain dela 20 urte edo 25 urte bizi genuenarekin zer ikusirik. Bale, pixka bat, argi genuekan esango zenuela bertxotan irauntzula. Oso lista garelako, go. Eta horrela delako. Eta orduan, ekarri ditugu, bueno, jarriko ditut nire irakurtzeko. Ikerketa zientifiko bat egin dut. Ah, oso ondo. Ekarri ditut, zure, 4 amaierako agur, zuzenki esplizitatzen duzula, iraun egin dut, baina hemen jarraitzen dut, eta hemen nago. Eta, bueno, agian irakurriko ditut, más o menos, iru nahin zatitxo batzuk eta gero jarriko dugu laugarren bat entzuteko eta ikusteko. 2018ko Bizkaiko finalean irabazi zenuenean txapela, bai. Kantatu zenuen pixka bat zure familiari buruz, ez dakit zer, eta gero esan zenuen. 16 urtetik plazan gaur lora eta biharrasuna, zuen altzoan egin naiz emakume neska bat alduna, sentiara zino zue etxekoa kutxuna, plazaz plaza, buelta unai dut jaso dudan maitasuna. Ez, horrek hartzen duzu, nolabait gogora dazten duzu zenbat urtetatik zoazen bertxotan eta lortu duzula por fin, ez aginte makila edo txapela edo. Bai, eta gero hor badago gauza bat, bueno, gu bertxotan hasi ginenean gure aurreko belaunaldia ziren gizonak eta gu baino asko zere zarragoak etorduan zenbat aldiz entzun dugun ezkenik dara matzat plazan 25 urte, ni dara matzat plazan 30 urte eta gu badirudi beti hasi berria garela. Ja. 16 urtetik zabiltza plazan, 2019rekin txapela irabazi, eta badirudi atzo hasi zinela. Zergaitik, ba, igual belaunaldi batek ezaituelako ikusi ere egin, beste belaunaldi batek paso egin duelako zure diskursotik, edo batek daki zergaitik ez orduan esaten duzu, a ber, bertzolaritza sari garenean, niene bertzolaritza naiz. Azkenengo ez dakiz emakurtetan, hemen ego naiz, eta deitzen dizute, bezke hitzaldi bat emakumea eta bertzolaritza, behitu eskeia ez du nahi. Ni ez naiz emakumeak eta bertzolaritza edo feminismo eta bertzolaritza, gu ere bertzolaritza gara. Nik dara matzat hemen, ba nire inguruko edo gu baino lehen famatu egin ziren mutil bertzolarien beste urte. Claro. Edo gehiago, ez? Orduan, zergaitik ukatzen zaigu beti pixu hori, ez? Beti gara hasi berriak, beti gara lehenengoak. Lehenengo txapelduna, lehenengo ez dakiz, zer, bueno, ba, Bizkaiko lehenengo txapelduna, ba naiz.
Baina ni baino lehen Bizkaian beste emakume batzuk ibili ziren plazan. Eta asko, claro, nahita astu egin dituzu edo beste askori, ba etxera joateko gonbidapena egin diezu. Ez orduan, benga, guazen aitortzera, guere hemen gaudela, eta guk ere badakigula jolas hau zertan datzan. Bai. Beste askok baino betu. Ez orduan, zen hori apur bat azpimarratzea, hemen iraundugu guk ere, eta ez beti baldintzarik onenetan. Bale. Horrekin batera, ez, etorriko litzake 2021 bateko Senyora Sariketako finalean kantatu zenuen amaierako agurra. Hori, gluzea, oza, bidea ez dela erresa izan, ez dakiz zer, batzutan errez joan zaigu, beste batzutan luxezka, baina etorri dira atzetik horren beste neska, boierak eta ez normatiboak, errima berez gainezka, 40 urterekin, segi edo ez segi, lehenago neukan kezka, gaur argi daukat, ez noa inora, gaur hasi da gure festa. Claro, es que lehen pentsatzen genuen, ez, ba, noiz arte iraungo du honek edo lan. Baina eske orain esaten dut, eske hau interesantea orain da. Claro. Osea, niretzat interesante orain da, seguke, adibidez, nire kasuan, nik onartzen dut, ez, ba, emakume cisetero edo, orain esaten dugun moduan, ja terminoak aurkitu ditugulako gauza guztiak esateko, nik izan ditut zailtasun batzuk, baina ni jartzen naiz, ba, emakume lesbiana baten lekuan, eta suposatzen dut nik ikusi ez ditudan gauza asko ikusi dituela berak, eta jasan dituela berak, eta orduan orain, ikustea hori dena politizatuta bertzotan, diskurso baten, esaten dut, klaro, ezke, naiz eta batzutan, nire ere muerosoenetik edo mugitzen hauen, ze horrek nire, ba, egiten hau privilegiatu beste zentzu baten, ba, esaten dut oztraba zen gara, ja, ezke orain ezten da nire festa, ja, agure zarrekin ja, nekatu nintzen, bale, ja, 50 urtetik gorako gizonekin. Hemen beste gauza interesante batzuk daude, beste eskai interesante batzuk eta beste gai interesante batzuk. Torduan, claro, orain hasi da gure festa. Osea, ni ja ez noa. Orain arte iraun badut, orain ja hemen gelditzen naiz. Hombre, claro. Orain ja ez da irautea, ez? Orain ja da ondo pasatzea. Ta horrekin batera etorriko litzake ja 2023ko Bizkaiko txapelketan, finalerdian, justo kantatu zen duten, Josune Aramendi, Dinera Ibartzabal, Oihana Bartra, Aixa Intxausti, Ibai Amillategik eta zuk finalerdi batean, izan zela superpolita, eta bai, amaieran jakin genuen bost tipa egongo zinatela finalean. Horietako bat gainera, ba, lehengoz Aixa Intxausti eta Oihana Bartra ere, ba, 10 urte eta gero finalera. Torroan hor kantatu zenuen, bertxotan hasi ginen, suabe, suabe, sarri ez ulermen, ez sensibilidade, bost neska finalean, hau bai nobedade, nire tornillo danak salto egin dabe. Ja, berdin deust finalik egiten ez badabe. Claro, ez que hori baino gehiago ezin zen lortu, ja. Jaro, hain dela 25 urte impensablea zen bost neska egongo ginela finalean. Yeah. Eta de repente bost, eta badakit zenbakiekin ezin dena dena neurtu, baina, ja, baina hori da momentu esaten duzunean, ikusten duzue, arrazoian eukan. Osa, guk hemen egotea merezi dugu, gai gara hemen egoteko, eta gainera hau egin daiteke beste modu baten. Eta orduan esaten duzu, arrazoia daukat, ja ez da. Orgasmo, orgasmikoa da momentu hori. Claro. Eta, berde, finala ja, bost. Espada egiten finala, bost, balizu. Literalmente bost. Finala espada egiten, ba, ez adire egin, baina momentu hau inork ez di lapurtuko. Bale, eta zure abukaerako aurren bildumarekin amaitzeko jarriko dugu Bizkaiko finalean kantatu zenuen amaierako agurra, pixka bat bai borobiltzen duelako orain aipatzen ari garen guzti hori. Zortzi finaleta gero daukata itortu beharra, bederatzi garrena gaur zan bereziki edarra. Mila aldiz entzune ban neska atara paparra, bagaur aizaren moduan atara nahi dut bularra. Enaz honetan onena, ta enaz honetan txarran. Bazara honena, hombre. Baina iraute berdin da, honena izatea sorra loreta. Bai. Batu izan dut indarra. Ezin da. Baina irauteko beti. Batu indarra.
hori da nire delitu eta meritu bakarra. Onena, eskese ona. Eske, pues hoixe, ez? Beti Euskal Herriko historia. Irauteko beti. Eskese, ba, epikoa izan zen nehar pilotin. Bai, egiz eta. Bai, eske, nik ere batzutan ez dakit oso nondik. Baina ia beti hartu dudala irauteko indarrat esan dudala behitu, ba, beste urte bi barru. Etorri, buen hombre, eh? Eta ez dakit ze jaialdi, ez dakit zenbat gizonekin, eta pasatu dut, de put apena, datorren urtean, etorri ingonaz. Eta nik lortuko dut hemen, leku bat guretzat, ez orduan, ez dakit zergaitik eukido dan indar hori ze, nik ulertzen ditut eta miresten ditut egun baten etxera joan zirenak. Aparte eskertzen didara noizbait honetan astea infinito, uste dut guretzat ere batzutan izango zela betu, listo, onaino heldu gara. Ez dugu zertan hon hartu lehenengo aldiz bizkaiko finalera goazenean guretitien inguruko komentariorik, edo edaten dugunaren inguruko epairik, ez ezer, osea, utzi guri bakean gure bizitza egiten. Orduan, iruditzen zait oso normala jende bat ikustea. Osea, azkenean zure osasun mentalaren alde da, batzutan hori pentsatzen dut. Baina, bueno, baia da, ez dakit nundik, baina beti eukidut indar hori berriz itzultzeko, eta, bueno, ba, epe luzera balioi izan dit. Eta gero, ba, ja, gauzak esaten hasita, agur hori da, armariotik irtera izugarri bat, zen ikon hartzan toplezik ere zut egiten. Ze bizi guztian eukidut kriston komplejua titi handiak nituelako, eta orduan horren bizkaiko finalean esan nuen, bueno, hombre, aiza, ez dut bakarrik utziko, eta ja, oza, ja berdin dio, venga, oza, guaz, ja onaino heldu bagara, zer egin dezakegu ja hemendik bidal gaitzatu, ja, guaz, venga, guazen. Ja zigo dituzte bota. Ja, imposible, da gainera ja asko gara. Hori da, nietzat politena hori da, orain arte ez bagaitu zue bota, ezke orain lehen baino askoz gehiago gara, eta askoz interesante hauak eta indartzu hauak. Bale, wau, hori, esan daiteke, bueno, irauteak berak ez, badaukala nolabaiteko garrantzia zure ibilbidean. Zer badaude, bi elkarrizketa, Pikara magazinen egin dezakizutenak, bi kazetarik ez gogoratzen. Ah, ez, bueno, Pikararen baita bat argian. Baina ez gogoratzen ondo izenekin, kazetarien izenekin. Dira, Aner Peritz Manterola. Oso kazetaria bera. Eta Danelez Arriugarte Motxales biak. Bera gehiago. Bata Pikaran zuzenean eta besteak argian. Ui, argian. Argian. Eta hori, Daneleren elkarrezketa. Ez que argian elkarrezketa. Onak egin dira. Eta hemendik aurrera hobeak egingo dira, onaino irakurri. Aipatuko dugu, irakurri ez duenak, irakurri ezala Daniel Sarriugartek aurreko udaurretik Maider Arregiri egin zion elkarrezketa. Hori ere bai, mina ezta. Oso ona delako. Bai. Bueno, ba, Daniel Sarriugartek 2019an zuri egindako elkarrezketan dator, Onintzen Beita eta Otxoaren Ahoan Irautearen Ausardia. Eta bertan hitz egiten duzu pixkat politikaz eta bertsoaz. Eta hori ez, zure bizitzan irauteak izan duen presentziaz. Eta Aner Peritz Manterolak egindako elkarrizketan, azpitituloa da, 13. Bizkaiko bertsolari txapelketa eta 9. finala izan ziren iazkoak, Onintzen Beita magure girentzat. Irautearen esfortzua eta poza ederki ezagutzen ditu. Bertxoetan zein handik kanpo, eta horri esker dago dagoen lekuan. Irauteko aldatzeari leku egin behar zaio ordea. Zertan aldatu zarazu irauteko? Ba, suposatzen dut denetan eta ezertan ere ez, ez? Pentsatzen dut esentzian ba beti izan naizela gauza batzuen oso aldekoa, baina gero bizitza aldakorra da eta gauza askotan ba nire ikuspegiak aldatu ditut, ez? Eta, bueno, ba adibidez, bertzolaritza bizitzeko modua, guri umetan erakutsi zigutenetik eta nik sinesten nuen horretatik, ba nik ere nire buruan aldatu dut, desikasi nuen guztia, eta ba, gure esperientziaren arabera ba, berriro ikasi behar izan dut dena, ez? Eta nik uste dut denean aldatu nahi zela eta denean ikasi dudala, asko lehen asko intransigenteagoa nintzen, gaur egun asko zere malguagoa naiz, gauza ia gehienekin, eta ba, nik uste dut, adibidez, feminismoan ere, ba, ikasten joan nahi zela, eta ikasi alda, gauza asko lehen pentsatzen dituenak, aldatu egin ditu dela, ez? Eta gaur egun, ba, iritzi nahi zela,
pentsatzen ditudan gauza asko pentsatzera eta praktika askotara, ba, duela 20 urte, ba, nire buruan enituzkenak imaginatuko orduan. Nik uste dut aldatu nahi zela ia denetan, eta zorionez, eta ez dakit bada adina edo zergaitik, baina egia da gauzak apur bat resbalatzen edo ikasi dut dara, eta horretan bai aldatu nahi asko. Ba, lehen asko zere gogorraua egiten zitzaidan dena, eta bertzotan gertatzen ziren injustiziekin, eta ba, ematen dituen egunak eta denbora bueltaka, eta orain asko zere errazago eramaten du dena, eta aguanterako pazientzia egia da gutxitu egin zaidala. Orain asko zere, bueno, igual baldintzako betu direlako guretzako, ez? Bizitzan orokorrean, baina, bueno, egia da orain asko zere lehenago erantzuten dudala lehen baino. Baina bestela, oinarrian ikus jarraitzen dute sinesten Euskal Herri Euskaldun eta feminista batean, jarraitzen dut horretarako militatzen, sinisten dute daukagun mundua mierda badela eta asko sobe batera iki daitekeela. Gauzan ikusten dut amets berdinetan nagoela oraindik ere. Vale. Eta pixka bat hasierako zati honekin amaitzeko eta batez ere ikusi dugun bideoaren arira ere bai, zuk irauteak, edo bueno, zuek irauteak ez zu bakarrik, ekarri du beste belaunaldi batzuk guk. Irauteko edo bueno, egoteko erraztasun handiagoa izatea edo bueno, lekuak egotea, ez? Gu ja iritsi garenerako ba lan handia egina aurkitu dugu eta horrek bueno, pues ekarri digu beste leku batean kokatzeko aukera. Esan daiteke, kasu honetan, zilegistatzen duzula gorputz batzuk edo beste jende bat bertsolaritzan hartzen ari den lekua. Aixak titio bat ateratzen du Bizkaiko finalean, entzun behar izan zituenak ez dugu komentatuko, baina bueno, desatuzu atzetik eta ateratzen duzu titio eta esaten duzu, bueno, honek egin du, baina nik ere egiten dut eta nik daukadan ibilbide guztiarekin zilegistatzen dut. Tipa honek, zuentzako lokita honek egin duena nik ere egingo dut. Eta senyorako agurrean ere ekartzen dituzunean boierak eta ez normatiboak ahora, bai zilegistatzen dituzula ba, beste diskurso edo gorputz batzuk. Eta hori, osa, iruditzen zait lortu duzula nolabait referentziala izatea horrelako bueno, ekintzei edo esker. Nola dara mazuzuk hori, erreferentziala izate hori, bilatu egin duzu, erreferentzialtasun hori? Ez da humiltasun faltzua, baina nik bilatu ez dute zer egin. Osa, nik hemen irauteko egin dut alizan dudan guztia, eta nire ustez justoa izan den guztia, eta sorri izan zaigun guztia, ez? Orduan, egia da, nik zapalkuntza bat bizi izan badu nire gorputzean, ba, ezin dut onartu beste batzuek, ni egona izen leku horretan, beste zapalkuntza batzuk bizitzea. Eta uste dut horretan, hori ikusten ez duten pertsonek, ez dutela zer ikusten. Zezu, sentitzen bazara emakumea zarelako zapalduta, edo euskalduna zarelako zapalduta, zukulertu behar duzu beste bat bere identitate seksualagatik zapalduta dagoela, edo ez dakit, beste edo zein arrazializatu dutelako, edo zapalduta dagoela. Zuk beste zapalkuntza bat zukulertu behar dituzu, bestela, ba ez dakit oso ondo zureak ere ulertzen dituzun. Orduan, nik ikusten dudana da, gubertzotan hasi ginenean, bueno, beste abia puntu batetik hasi ginen, eta orduan guk bizi izan genituen bazterketak eta zeuden edo lotu genituen denak emakume izate horretan, baina gaur egun nik esaten dudana da, bueno, orain badatoz bertzotara, gu izan ez ginena diren gazte asko. Eta guk lortu, oza, nik ezin dut egin, eurekin, nirekin egin dutena. Osa, nik egin behar dut eurek eukitzea leku eroso bat, sentitzea bertzotan eroso, eta gainera ez eskutatu behar izatea bertzotan zer diren. Ze, guk eskutatu genuen gure feminitatea, gure gorputza, ez da, nik ez dut nahi inor horretatik pasatzea. Eta nik zerbait egin alba dut hori horrela ez izateko egingo dut, baina ezke uste dut hori dela ez bertzotan bakarrik, osa, bizitzan euki behar duzun jarrera bat. Ezke bestela ze jende klase gara gu. Gu pasatzeko eraikitzen dugu zubia, pasatzen dugu eta gero lertu egiten dugu. Ba, hobeto ito bagina errekan. Ez badugu beste entzako zubirik utzi nahi. Orduan, hori, nietzat hori da jarrera normala bizitzan. Orduan, berez ez dut referentzialitaterik bilatu. Eta asko kosta zait ulertzea eta onartzea bana izela erreferente. Eta orduan, azikeran lotza hundia ematen zidan. Zaten nuen, ahi ama, baina nik ez daukat ganorari gauzak azten zaizki eta agenda galtzen dut, ez dakit nahiko bizitza kaotikoa dugu, ni zelan izango nahiz norbaiten referente. Baina gero esaten duzu, bueno, ba, niretzat beste batzuk izan ziren moduan,
ba ni ere ba naiz. Orduan eraman desadan hau, ba harrotasunez. Esan desan baitu ba egin dugun guztiak zerbaitetarako balio izan du. Orduan nik ikusten dudanean BTN, eta esaten duzuenean onintzen baita da gure ama, ba etxean pentsatzen dut, ostras sonin, gauza batzuk ondo egin dituzu. Ez daukazu Euskal Herriko txapelik, ez daukazu eskolartekorik, ez daukazu ezer, igual zure trajektorian bitrina baten jartzeko. Baina maitasuna oinork ez dizu kenduko, eta egin duzun guztia honek arrazoitzen duela, ja, super argi dago horrek bakarrik. Edo esatea, neska bertzolari batzen amak, niretzat ore bada, nire alabaren erreferentea zu izatea, esaten dut, jo ba, ke guai. Ke guai, ze ama honek ikusten du, ba, bere alaba egon beharrean, guegote ginen moduan, legainari, lizasori eta sarasuari begira, dagoela guri begira, eta ikusten dituela beste gauza batzuk, eta esaten duzu ostras, ba, igual, gu hemen egoteak dauka zentzua, ba, amabi urteko neska batek ikusi dezan, bertzolari izateko modu asko daudela. Eta berak izan nahi du izan daitekeela bera bertzolari, bera nahi duen lekutik orduan. Gaur egun harrotasunez eramaten dut. Eta hemen behitu, demora badaran bat, esaten, hau galetzen didatenean ez du negarrik egingo, zelen egiten nuen beti. Eta behitu gaur ez dut egin. Eta orduan niretzako ikustea, zuzera gure ama eta pentsatzen dut, ostras, ez tan fatal, baina eskerrik asko nirek egin dudan guztiari zentzua ematearen. Nik nire buruari esatearen, tia, eskerrak jaiozaren. Eskerrik asko existitzen. Eta egia da, que estamos fatal, pero bueno, o sea, alduguna egiten du. Baina denok dakigu normala izatea sobrevaloratuta dagoela. Hori... Ez dugu ezagutzen gainera. Ez dugu nahi, ez egu interesatzen. Eta momentazo honekin, galdera errandomak. Galdera errandomak. Pin, pin. Bueno, hemen badaude hiru galdera beti egiten ditugunak, ni nazau, ez? Bai, bale. Orduan, lehenengoa, onintzaen baitaren bizitzako datu random bat. Nik. Adibidez, eta gero guk. Adibidez, korreosen lan egin nuen uda batez. Ala! Bueno, oza... Ala. Korreos y telegrafos. Nire zelandak izarte segurantzeko historiaren agertzen da. Korreos y telegrafos, bai. Zer, kartera. Bai, amoribieta etxanon. Ala. Bai. Beitu, oso randoma. Oso. Bai. Nire garri dudan bat da, iazko udan, rendera bi uda, iazko udan. Egin nuen, lehenengoz, bertso saio bat gulaurok. Bai. Muxikako ermita batean. Iaztegunean. Eta iazko ekainean. Antzegoen santua. Gure omenez, jantzi zuten LGTB banderarekin. Egia da, San Roman. Jesusito hori, bai. San Roman. San Roman. Hau pa San Roman, oso polita zen. Ni sin más, edo tarotaren zure facetak grazia hundu egiten didana, edo, bat, hobeto igual, zarela seguruenik ilea gehien aldatu duen bertsolaria, eta nahi dudala info pixka bat nola egiten den hori izorratu gabe irauteko ileak. Ba, nire kasuan trukoa erreza da, nik beti ile motxa eraman dudanez, ba egiten ditut kristal aldaketak eta gero rapatu egiten dut saneatu bezala. Eta hor izten dut urte bete edo ezer egin gabe, eta gero azten naiz berriro. Bele. Hora adibidez orain egon naiz pospandemia fase baten kolorerik eta eman gabe, eta orain hasi naiz berriro. Bele. Niri horrek balio dit. Bele, ondo. Eta gero ja genetika. Bastante metaforona da, noizan behin rapatu. Bai. Bai. Ulertu behar duenak ulertu zan, eta... Bai. Bale, nik esango nuen, ez dakit egia den, baina iruditzen zait, me suena. Dela, erakutsi dugun bideoan, aterazen nuela titia, ene handi batean, sujetoare berria zen eukalako jantzita. Ez. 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 Ez, zebeitu, nilenen aldiz Bizkaiko finalera joan nintzenean, komentario bat egin zidaten nire titiei buruz. Esan zidaten, txapelketa horretan, ez dakitela zergaitik egon diren hainbeste zaintzen ploterra eta gauza horiek, zegero hitzetik hortzeran gehien ikusten dena nire titiak direla. Orduan, bizitzako beste fase batean nengoenez, joan nintzen nire amarekin, amak lagundu ama badakizu eda beti da ama, eta lagundu zidan sujetadore berri bat erostena, eta erosi nuen sujetadore erreduktore bat. Eta joan nintzen Bizkaiko finalera sujetadore erreduktore batekin, 27 urterekin. Orduan, egun hori pasatuta gero,
nire buruari zin egin nion, ez nuela berriro horrelakorik egingo. Ez nuela sujetadore erreduktorerik jantziko, eta gutxiago final baterako. Orduan finalerako normalean outfit osoa erosten dut, baina ja 2006-tik sujetadorerik ez dut erosi. Ba berriro, txalo. Ba beitu, bikain. Oin, jarraitzeko, ze urtaro zara? Ze urtaro, udaberria. Bai. Bai, bazara. Bai. Eta ze horoskopoko ze zein uzara? Tauro. Hori bazara. Hombre, irautea. Irautea da, tauro da, lurra, burugo gorra, leialtasuna, hori naiz ni. Irautea. Bai, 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 bai. Erabat. Bale. Guiruro gara libra. Abai. Zure ustez, pegatzen digu? Jo, ba, nik ez nuen esango zuetaz libra zaretenik, baina bazarete pegatuko dizuet. Bueno, bertzolari libra askok triunfatu dute. Gu bezala. Oso orekatua da libra. Bai. Hori esaten dute, zain gaude. A ber, noiz orekatzen garen. Igual inoiz ez. Obeto. Bale. Irautea... Egia da, irulon artean bastante orekatzen garela, igual bai, hori da. Igual, bai. Igual bilatu behar da oreka, eren. Ze batzutan pentsatzen dugu, ez? Orain kapitalismoak esaten du, zuk bakarrik lortu dezakezu dena. Yeah, bai. Zuk bakarrik, bakarrik beteko dituzu zure ametzako, ari gezu jada. Hori ez urra. Gu bakarrik hile egingo geniatik. Igual oreka ere beste norbaitekin lortu behar duzu. Orduan, jarraitziko galdera randomeki. Otordu bat prestatzen. Bai. Denbora asko tardatzea, asko. Baina oso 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 goxoa egotea. Edo, azkar egitea, baina txarra. Beitu, ba, sentitzen dut, baina ni apur bat bigarrena naiz. Nire bai, azkarta txarra. Ba, nire pazientziak lehenengorako ez du ematen orduak eta orduak. Ezke gero gainera amorru handia ematen dit. Prestatzen duzu, otordu bat, pasatzen duzu orduak. Esertzen da jendea maian, eta bi minututan amaitu dute. Oie, bale, ja? Klaro, baina ez egin jendearen zat. Baina, eta norberak ere zer. Osa, ni bakarri jateko leiora begira, ezke ze triste. Ne gustatzen zait. Ni ere bigarrena naiz. Osea, ni ere bai. A ber, egiten badidate, ba, nahi hau. Nik egin behar badut ez. Besteik tardatzen badute, bale, baina bestela jate komo. Bale. Aurrekoan egin nuen, lehenengo aldiz, honi jarraika tortilla patata poltsako patatekin. Ez dago hain gaizki. Eta, patata honekin egin ezkero poltsa beltzeko patatekin. Ez da hain gaizki. Ongi dago. Egin daiteke. Bueno. Egunero janztea zuen ezkerrekoaren arropa ezkerrekoa da edo egunero lo egitea zuen eskubikoaren ohe berean. Nik onintzaren arropa jantzi sin ninguna duda. Nire da zure arropa eta anerrekin lo bai. Zure arropa. Ba, niretzako hori da, dilema handia da. Zer nik oianarekin lo egingo nuke eta anerren arropa jantziko nituzke. Ah, ba, nik alrebes. Ez que nik ez da zuzarelako, baina nik jendeekin oso izkiten dulo. Ah, bueno, borduan nik ere zure arropa aukeratuko ditut eta oiana abandonatuko dugu. Ongi dago. Ongi dago. Baina nik alare igual zurekin lo. Ongi dago. Osea, izaren armairua ezautzen dut. Izan zinen, izaren armairua hori garaian. Bai, hori ere bai. Horrotzeko gomako eta katera bita bere ondorioak. Sin mal, mutiko bat izan zinen, zure umetan. bale, pertsona batengan beti gustatuko zaizuen zerbait. Niri hile luzea. Hile luzea daukan jendea gustatzen zait beti. Besteak ere askotan, eh? Baina hile luzea daukatenak, osea daukat bai. Filiatxoa, igual. Ba, niri gustatzen zait barre karkajadak eta holan egiten duen jende. Bai. Bai, osea, iruditzen zait, osea, esaten dut ostra, zenbat ostia ematen dituen bizitzak eta barre egin alizatea, ostia horiek existituko ez balira bezala. Hori da, jende hori iruditzen zait kristona. Gustatzen zait. Niri gustatzen zait, bere iritzia ematen duen jendea, osea, horrein, tapujo gehiagiri gabe. Eta nire bueno. Gustatzen zait, oroar jendea ikutzeko ditura dauken jendea, oza, ez ikutzeko, alomal, baina mimitoak mi ematen dituen jendea. Ja, bueno. Alomal. Alomal ez, mesedez. Eta igual azkenengoa edo, eh, izia? Azkena, zein edu zuen. Urrengoa. Bai. Nire bauzu. Irautari buruz. Hemengo nork uste duzue iraungo lukeela gehiago, pentsatzen dut. Bai. Urrotzetan. Urrotzetan? Atera gara izoztu batean. Nik ez. Aizeak. Nire ustez nik. Aizeak ez, oianak. Nik.
Ni de palo, eh? Nire ustez nik. Aizeak, ze, ez irtetzearen antxeira ongo luke. Ala! Denbora baten. Nire ustez, nik iraungo nuke gehiagen. Osa, buru horkeri. Zuek ez zinateleko ez da sartuko. Ni ez. Ni ez nintzak ez sartuko. Sartuko zenukete, hankatxoan zegoen zutik. Nik ingo nuke bale galduet. Bai, bai. Niri kostatuko nitzetak ez sartzea, baina eskenik badukator, lehen puntorekin komentatzen egon gara, biok daukagula psikopatia puntutxo bat horrekin. Ah, bai, eh? Eta nik uste dut epunto eta bion arteko izango litzateke la gerra. Ba, ni gustatzen zaitu urotza, eh. Ni oso impulsiva naiz. Ni urotzarekin dutxatzen naiz, no sé. Bai, normal. Ez da urotzarekin dutxatu rollo 25 gradu. Da rollo 0 graduko uretan, hombre, eh. Hombre, ja, nik gustatu aguanta, nik uste dut nik. Ni ez. Ongi dago, ez da. Ni ez, eta, bueno. Eta ez dago beharri. Berdin, zertako, eske zertako urotzetan. Berdin du, ba, ez, ba, zorionak. Eta sauna batean. Ez da ere, eske zertako berriro. Nik sauna ez, nik sauna ez. Nik bai. Osa, izer diatzen bat ere gustatzen. Nik sauna ez. Zai gustatzen. Nik sauna egon izan naiz, baina pizkatori da, itoa da. Ano. Bai. Eta gainera, bueno, eske aguantatu aguantatzeagatik. Bai. Zelaxe. Oiana. Nere ustez oiana. Bai, ni, eske badakit. Osa, ez dago hemen zan. Osa, berak egin galdera, bera izatko ira. Ez dut nik egin galdera. Ez igual epuntok egin du. Baina beste gabe. Amaitu dugu galdera randomekin, ze esan dugu ordu beteko saioa egingo genuela. Ja. Venga, ba, bai, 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 azkarra, eh? Ea, esan dugu ez, irautea, ez dela gustora egotea, irauteak lan bat eskatzen duela, irauteak erresistentzia egitea eskatzen duela, nolabait. Badagoela, osea, eta iruditzen zaigu importante hau azpimarratzea, ze bueno, badago jendea irauten duena lekuetan, baina, klaro, espaizu esfortzurik suposatzen hori ez da irautea. Baldin bazaude hor, gustora, eta mundu guztiak eraikitzen baduzu bia zuretzat joaten zaren lekura joateko, ba, evidentemente, zaude gustora asko, normala den bezala, denok egongo ginateken bezala, baina gu hemen ari gara hitz egiten irauteaz, zentzu horretan, ez? Eta ez, zentzu meritokratiko baten, de rollo, lan egiten baduzu, lortuko dituzu zure helburuak, ez, bakarrik esaten dugu, lan egin behar dela irauteko, ze irau, ez duzu irauten. Jendeak ez badu nahi, zuk irautea, zuk lan egin behar duzu irauteko, eta gero egia da, egiten duzunean bidea ontzat hartzen dela irautea ere, eta kendu egiten zaiola dakarren lan guzti hori, eta da, komo, iraun duzu, ze ondo zorenak, ez, osea, aitortu egin behar da lan hori, eta gure nahi genuena da, apur bat hitzegin utzi duen jendearen inguruan ere, eta apur bat ba, aitortza hori egin, eta esan, ba begira, guk maite dugu nintzen baita iraun duelako, eta gure ama da, eta ez dakizerroak izer, baina utzi zenuten guzti horiei eskerrere bagara, eta oso interesgarra iruditzen zitzaigun, ba jende horren apologia egitea, ba oso gauza interesgarrak egin zituztelako bere garaian, eta bueno, ba, anerrek esan duena hasieran, ez? Uztea bide bat izan daitekela esatea bera ere, pues badela zerbait erakustea. Hortaz, txalo ber bat joko diegu. Txalo pilo bat ari gara jotzen gaur, eh? Ez zaizu gustatzen, punto. Ondo. Irautea barra, txalo zaparra da, bai. Gaurko saioaren izena. Eta esan behar dugu ez, aipatu dugu, baina azpimarratzearen, ba, leku violentoetan egotea gogorra dela eta zilegia dela bakean nahi izatea, zure osasuna, ez ez bakarrik osasun mentala, ez osasun fizikoa ere bai, zaindu nahi izatea, denbora hartzea arnaz hartzeko edo behar dena. Eta ekarri nahi nuen gogora, iruditzen zedarako batzuetan ematen duela, uzten dugula edo joaten gara lekuetatik guk nahi dugulako. Eta batzuetan bai joaten gara lekuetatik guk nahi dugulako, eta oso ondo dago hori egitea. Baina, bueno, bertsolaritza feminismotik bir pentsatzen liburuan, badago Iruinean oker ez banago egin zen mai inguru baten transkripzioa nire Ibarzabalek gidatzen zuen mai inguru eta hitz egiten zeuden esango nuke Arantza Zuloidi eta Kristina Mardaraz eta galdetzen denean zuek utzi zenutenean behartxo esakizer esate dute jo ba ez zutela sentitu utzi zutenik zerbaitegatik ez ba utzi zutela ba naturalki utzi zutela edo eta esan nahi duguna da ba naturalki ez duzula uzten normalean naturalki ez duzu irauten, ere ez ez. Sistemak berez expulsatu egin zintuen, sistemak ez zaitu naturalki inon nahi, orduan erresistentzia egin behar da, eta erresistentzia egin nahi ez baduzu, ba, nekatzen bazara erresistentzia egiteaz, ba, bota egingo zaitu ez du gaipatu duzulen gutuntxo batekin etxera.
Da, bueno, legitimoa da horretan iraunea ez izatea, baina galdetu nahi zuguna hori da. Zuk ze mekanismo identifikatu dituzun zure bidean, ba zure iraupenerako gakoak izan direnak. Bueno, lehenengo eta behin, iraunen zutenei super eskerrik asko. Bai. Osa, nik Kristina Mardarazekiko edo Arantzazuloirekiko, eta Bizkaian egon ziren beste batzuekiko, Ainhoa Munitza, Mirari Azula, gu baino lehen, Iratxe Ibarra, nik eskerrona baino ez, ez? Egun baten espalira plazara atera, ba, nik ez dakit gu orainun egongo ginateke, baina seguro orain baino pausu asko atzerago. Bai. Kontua da, egia da, ba, nire kasuan esate baterako, ba, eurek baino urte batzuk beranduago hasen nintzen orduan, igual nik aurkitu ditut mekanismo batzuk bidean edo iritsi dira momentu klabean gauza batzuk, ba, lehen pentsatu ere egiten ez zirenak, ez? Niretzate klabea izan zen momentu baten nire buruari eta publikoki aitortzea feminista naizela, ze hor ulertu nuen gertatzen zitzaidan guzti hori, mine egiten zidan guzti hori, ez zela benetan gertatzen, ba, itxusia naizelako, lodia naizelako, edo bertzotan txarra naizelako. Ja, ulertu nuen, guzti hori gertatzen dela, sistema badagoelako zu horregotea nahi ez duena. Ta horrek ematen dizun arnaza izugarria da. Zeia gauza pertsonaletik kolektibora pasatzen da. Eta gero, bueno, niretzat importantea izan zen, hor, Oihane Perea eta Iratxe Ibarrarekin emetik bertzo kabareta sortu genuen garai horretan, hor, plaza asko egin genituen eta esperientzi polita izan zen, baina garai horretan gutxi gora bera, Ainhoa Grazaldegi eta Uxue Alberdi hasi ziren hitzaldiak ematen, bertzolaritza ikuspegi feminista bat, edo horrelako izenburu bat zeukan, parkatu gaizki izan badut. Eta ba horrek zer pentsatua eman zidan, baina horrek ekarri zuen gure artean hitz egiten aste bat, eta ikuspuntu asko komunean jartzeko aukera bat, eta orduan ja, sentitu nuen aliatuak banituela. Ba, igual nire adineko gizonetan eneukan ba, laguntza hori edo ulermen hori, ba, zeudela aliatu batzuk, nahiz eta nigandik urrunago egon adinez edo dena delakoz, ba, hor zeudela. Eta niretzat hori klabea izan zen hor, ba, gauzei izena jartzen astea, hitz egitea, bueno, ba, gure bertzokiden miseries ere hitz egitea naiz eta ez izan publikoki, ba, niretzat horrek eman zidan, ba, ez dakit irauteko indarra edo behintzat, nire burua zenbait kulpetatik askatzeko Kristoren laguntza. Eta hortik bidea eginez, ba, belaunaldi berriak etorriala, ba, Kriston, niretzako Kriston auspoa izan da, adibidez ez da kasualitatean, bani baino 15 edo urte gazteagoak diren bertsolariekin kantatu izana, ikustea orain neskek badaukatela askoz ere diskurso eratuagoa, politikoagoa, guko gehi urterekin geneukana baino, ikustea bazatoztela beste batzuk, oraindik ere pausu bat arantzago zaudetenak, nik uste dut horrek izan direla irauteko klabeak, osea, nire buruari onartzea, feminista zara eta ia publikoki esan dezakezu, eta gero Uxue eta Ainhoa hitz egiten hasi zirenean, ireki zuten zirrikitua. Horrek, igual hori ireki espalitz, be igual gaur ez ginateke egongo hemen irauteari buruz hitz egiten, eta egongo ginen, ba ez dakit, Madrileko gorteetako kotile bat kontatzen. Hori ere egin dezakegula beste egun baten. Arazori gabe. Ba, parte honekin apur bat izteko, Miren Artetxeren agur bat aipatuko dugu, eta gero komentatuko dugu zera. Irakurria dingo dut azkar baten, oso polita da. Azkenengo Euskal Herrikoan kantatu zuen, usan nuke. Gogoan... Ez duela bi. Vale. Gogoa daukat bertso eskolan aritzen den neska hortan, utzi ez utzi, segi ez segi etengabeko borrokan. Errurik eta damurik gabe utzezazu ustekotan, taldiz jakizu bene-benetan gozatzen baduzu hontan, izan jaialdi bertso afari edo trikipoteotan, guk ere zure ondoan egin egenukela bertxotan. Da badaude ez, bertsolari batzuk ba utzi zutenak bere garaian, itzuli direnak, eta gure artean komentatzen genuen interesantea izango litzatekeela alde batetik jendeak, utzi nahi duen jendeak presiorik eta zamarik gabe uzteko mekanismoak sortzea, ze hor erruduntasun zera bat ere egongo da, eta kapa, ba igual jarraitzen dugunok ikusten ez ditugun geruza ba, mingarri batzuk. Eta eraberean, expulsatuak izan diren, baina expulsatuak izan nahi atzuten horiek berreskuratzeko alegin bat ere egitea badagokigula edo interesantea litzatekela berreskuratze lan hori egitea. Da uste dut horretan, Senyora Sariketak egin nahi duela bere bidea, ez? Adibidez badago adibide oso garbi bat Uxue Fernandezena, bere kabuz. Uxue honena. Gure aita. Muxo hundi bat.
apuntatu zen Alduntze Bertso Eskolan, eta horren arira konbentzitu genuen Señora Sariketan kantatzeko, horren arira jarraitu dugurekin astero biltzen, eta horren arira horten Gipuzkoako txapelketa bikain bat egiten ari da, hortaz, bueno, ba, oso adibideon bat da ez, eta aurten barkatuko idazue bomboa, baina Señora Sariketako antolakuntza taldean nago, eta pronto. Eta urten, ez ezta, urrengo urtean, 2025, Señora Sariketak 5. urte aurrena beteko du, eta orduan edizio polit eta berezi bat ari gara prestatzen, oraintxu egin dugu publiko nolako izango den, eta taldeka izango da, eta talde horietan egongo dira, bakarrik ja bertsoa utzita daukaten pertsonak, orduan bagen dugu lan bat berresku jende hori plazara etortzeko, plaza berartzeko, eta apur bat Uxue Fernandez efektua berreskuratzeko. Eta hemendik gonbidapen zuzen bat egin nahi diot e-puntori parte hartu nahi badu. E-punto erantzun egin behar duzu. Bada, gar bada, hortaz pentsatu e-punto, baina jakin apuntatu zaitezkela, Señora Sariketan. Argiako talde egin nahi dugu beste e-puntoreki, bueno, hitz egingo dugu honi buruz. Hau zen. Vale, osondo, kriston ekimena iruditzen zait. Etorri zaitezte denok, mesedez berriro bueltan, badago norbidali. Lekurik espadago, badago norbidali. Etorri zaitezte berri. Badago lekua guztionzat, baina espalego. Espalego, badago norbidali. Etorri denok berriro, mesedez. Eta etorri zaitezten joan behar bagarago aprobaten ere joango gara. Ez da zer hartatzen. Ni atzera pausu bat egiteko moduan nago. Bale, eta hemen geneukan jolas bat prestatuta, baina egingo du saltatu, zeten buraz, igual hau oso aurrera guaz, eta ez da interesgarria jolastea. Osondo. Ja jolastu dut eitzen dugu. Zerbait zonaizen nuen lehen ala ere. Ez, baina iazta. Ez, ja paso. Bai. Vale. Beraz, oixe. Pues Gregoria. Datorrela gure gaurko gonbidatu handia. Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Kaixo. Kaixo. Es que urdurita guztinago nintzen. Hore bada. Egon gara gehiago, eta hori ez dugu ingo, ez da ditutu. Baina gaur bereziki emozionatuta. Zer gauza polita esan dituen, eh? Eske. Zueke bai, zueke bai, baina... Baina hitz egiten du hain polit, eske. Da, bai, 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 eta pasioa. Pasioa. Ez da hortaz te zuege llegitzein, da, bueno, zerbait, dena zueke esan duzue. Hau beti gertatzea, eh? Ni ateatzeako, ni hor, baina pasioa. Tauro. Tauro. Pasioa, bai. Bai, hoi da, tauro. Hoi, eta Sagitario, ja jarri gehala, porque... Sagitario zara? Bai, ni bai. Badakigu zer bai Sagitario iburuz. Nik uste dut, onerako, Sagitario dela onerako kalkulatzailea, oso zaila dela Sagitario aktoreatzea. Pues igual ez nahi Sagitario, eh? Bai, nik uste bai etzen. Maiaren Lujanbio Sagitario da. Pues orduan iku... Orduan ya bazara. Baten bat ez da Sagitario. O sea, edo bera duzu. Edo bera duzu. Baina igual ascendente diferente hau kartu. Bueno, orduan pasioa. Bai. Ni labur bilduko nuke pasioa. Claro, egia da pasioa da, hola, como explosio bat. Ez da, irautea esan deu pazientziak inere oso lotuta. Bai. Bueno, pues eskerrak, ja pazientzia uki duzun, porque entzun dugu, ja ez da gala. Da gutxi. Agortu egiten da. Agortu egiten da, klar, egitea da. Da, energia bezala, oza, karo. Baina, orduan, asko guztatu zeite ere, oza, gauza askotan aintzindari izan zera. Bai, oza, etzan galdera. Bai, nori. Eta, oza, fijate, hirugarrena parlamentuan koño esaten Tejero eta Labordetakin. Horrekin, ez que ez dakit, horrekin kuadroa zer bat. Bizaitu txapela deke. Aintzindari, zagero, gauza asko, baina, oi, eta bueno. Eta gainera hor dago, grazioso, berez, kritikatu zintuztela, ilemotxa zen amanez, zen eramanez ezin zenuela moñoa zitzen, egon zen hor. Zileitasun digabe hor nintzen. Koñoaz bai, baina moñoaz ez, eski jate bale. Eski igual moñoa koñoan da, gau, oza, eski oire... Nor daki! Adibidez! Nor daki, oño, jende azten da, tu, jakingo balu, ez dakizue dena, bale? Baina, bueno, orduan, hau, irauta erekin, hau, nik... Kontuatu naiz lorpen bat bezala izan daiteke, zigor, azuek ere hau adierazi dezue, gero horritza dago, biziraun.
Ni esto, esta, zuk ez duzu bizirauten nahi naiz. Ke pena de vida. Txarra, baina. Hola, oño, igual honi buelta bat eman behartza joer, eh? Que se, pasioak inlotzen dugu, bai, baina batzutan, pues, zuek bizitzen nahi zate, ezin maz, superpozik, temo Agustin. Ez, biziraun ere bai batzutan. Irauten nahi, ha, hemen? Gero itxezu, pues, alik eta, jo, que se, ez? Pues, karkajada, zemateta gehiago bota, emateuko, esatezu, bueno, ondo haida, bizirauten. Bueno, nire, asko gara, ezin gaitu zu, bota? Hau, lelo bezala. Kamiseta, kamiseta, jazta. Hemen. Ba, oso kamiseta da. Pues egia esan bai. Urrengo gipuzteko fasetarako nik. Ezen gaitu zue bota. Ezen gaitu zue bota, hau da. Eta ni zukin bat feminismoaren hori, porque jende asko nik, nahi lagun batzu dazkat, porque batzu dazkat normalak, ditzitu zuen horietakoak. Porque sorpresa, ni gero jende normales inguratuta. Hemen ez! Hemen ez, baino, gero asko, ta entzutet. Ta batzuk esategue, nik ez dut zer irakurri nahi feminismoa buruz, zen kontuatuko naiz, gauza askotaz. Ta, claro. Claro. Eta hemen geldituko naiz. Orduan, ez dut jakin nahi. Bada espada ere. Bada espada ere. Baina nahi zuk esatezuna. Nahi ez? Nahi lasaitasuna ekara garrasen duen. Hau, mierda bada baino ez daiz ni, ulertzen. Patriarkatua da. Horrek iteizuna da. Lasaitasun bat eman. Da esan, asako, asako ni kolektiboki, ni joa. Eta horrun, karo, horrek indarra maitezu irauteko. Claro. Baina jendeak ez, no, me quedo hemen geldituko naiz. Ai, nahiago dut ez jakin. Todan azten dira irakurtzen Luisele, jai, buskate a ti misma, txika. Buska el feminismo. Total! Azko zer gehiago dago. Buskate a ti misma, ez zaude inu. Gertuago dago, zeure burua baino gertuago dago. Claro, eta orduan, nik uste gehiago tan atea dara, orduan, lehenengo gauzain behar dana, iraultzarako, apuntatu, terapeuta guztik feminista bihurtu. Min asko iten nahi dira terapeuta. Bai, hori ala. Abos nago, Grego. Mediuma. Claro, porque caso te dice zure zerbait egatik ira ondo emeste. Claro, bai, nire, bai. Oire, bai, porque nire, o sea, zu arrontzea esan duzu batzu, nire gertatu zait, bertsolaritzan, ez? Bueno, bai. Choi. Es que ahora esa bertsolaria idazle gauza gustara, Bai, bai. Nire Wikipedia igual hasi beharko de. Elikatzen. Jartzen du feminista zure Wikipedia. Ja, está aquí. Jarriko diogu. Ba, ja, vale. Hori eta hemen dugu. Zure amakarri seguro nik ureetan nipa. Ez du jartzen bertsolaria eta feminista. A ver. Ze jartzen du, puntuari da bilatzen? Ez da ikusten. Ez dakigu oso ondo. Bueno. Ez du jartzen feminista. Baina, bueno, feminista zerbait jarri. Ez du jartzen ezer feminista bai buruz? Bai, zerbait bai. Bai, zerbait jartzen. A ver, vale. Aktore feminista. Bagoza, gizango izuet. Bai, baina, aktore ez naiz, feminista, bai? Bueno, importantena badago. Ondo, arte eszeniko eta, bai. Bueno, haiginan orduan, hoi, terapeutakin, porque zuk esatezuna, hemen jendia, ez ni zu ez? Zuez, guazen, oire, ez dut, psikiatra batak esan zuen, no necesitas pastillas, necesitas un sindikato. Ez que oso importantea da. Biak seguruenik, porque gelit. Ez tezu pilularik behar, sindikato bat behar duzu. Ikusteko bakitela euskeraz ere esaten, Ja, vale. Bueno, orduan, oso emozionantea, gero. Claro, ez que esan dezuzuk, nik ez dut ingo ja gehiago, ez dut egin nahi ja, txarla, oza, itzali oitakoak ja, bertxolaritza emakoa, juntzait ezte porzako hartzea, ulertza izut. Porque nik, ordu nik usin haitut batzuk, hitz egiten bertxolaritza patriarkalari buruz. Edo, bertxolaritza eta gizonak. Baina, azpitituluakin, ez unibertsala izango balitz bezala. Ez. Guri jartze baizkiguet denbora guztin azpitituluak, hasi beharko ez ditut nik izenak esango, porque, kado, zuek barrukoak zate, hasiko naiz nik kanpotik izenak esaten. Ez, hartaguk ere ez igual. Ez, horregatik esaten, baina nik ez ditutela esaten, ez ditutela, gozak. Oire esan behar dizuet, nahi emakumeak, bai? Jende importantia nik ezagutzet bestelakoak. Ez zaizkit interesatu inoiz, egin esan behar badizuet. Netzako bertxolari bakizuet, ziala, txuri biltzeko gizon txapeldunak. Txapeldunak ez por garaile, baizik eta txapela... Jantzita zeutelako, eta lateatze zean euskarako liburun. Bueno, jazta. Oso ondo, gero, adinakin aurrea, nizu baino aurrera pauso batzu, dara mazkit, zukin hola galeratuta, ondo zuaz. Abai. Oso ondo zuaz. Mela suda, esan duzu, o mela resbala hoi, hau bai, hau dijoa, osa, que se mateta lehenago hasi, obeto,
guztientzako, eta ez dut aguantatu nahi. Hau da, hau da. Labur bilduz bizitza, da, irakaspen bat, iristekoa. Ya está. Zurrist, no, o sea, nola esango zan, irrist, ni euritanta banetz, egin gorroka zure sudurrean txirrist. Hau da, egin behar deu txirrist, eta gero ez dut aguantatu nahi. Toma por saco. Eta orduan amorrua atera, oi bai, porque ez da ere ez dut aguantatu nahi, baino etzea enteatuko, ez? Esan egin behar. Enteatu ingo ze ez detela gehiago aguantatuko. Orduan, nuntzaudete, ba horren arabera, porque oi da. Hoy da bizitza. Bueno, ni txorakeri, o sea, txorakeri. Oso importanteak, eh? Ausnarketa sakon gehiago indaitzak, baina denborakin ez dakit nola goazen, ez ondo? Vale, vale, vale. Orduan, gaina, hemen onintza ikasi da, zuek nahi dezuen nik hemen dijutea, baina nahiz jungo. Claro, ez ki. Eta orduan gero, zuzuaz esaten, garo, porque ja gaude, ez dut aguantatu nahi, eh? Orduan, ondo, eta hasi da gure festa. Hau baino, amaiera, ederragorik, hasi da gure festa. Gaupasa da, jakin dezazuen, ez da festa. Gaupasa, oza... Luzea. Kontzeptu bezala, oza, luzea da gure festa. Azken urteetan bertzotan nago San Fermin eterno baten. Hoxe, hoxe, hoxe da. Orduan, hasi da, ez du amaitzeko inungo asmorik, oso ondo, ospatu, dena ospatu inbehar deu, bizi iraute, irauten gauden, ez ez, gaude bizitzen, porque gaina esan digute, hori ikasi deu, hilarte bizi. Bai, bai. Bizi, bizi iraun, bizi. Molestaitzu zerbaitek molestatzeizu bizitzeko? Fuera. Total, jazta plipla, plu, alde mendik, ez teu esertako behar, kontuatu geha, ez teula molestatzen nuen inor ez teu behar. Bueno, eta horrelari garela, baina... Ez dela, oza, como, festa hobean nahi dugula guri. Gehiago guztan. Bai, noski, bai, noski. Ematen duela, errepente... Bai, gero eta espazio gehiago hartu behar dugu, eta festa gero eta gureagoa izan behar da. Bai, bai, ez que nos unimos arriba. Gaudez San Fermin eta baina behar dugu urte osoko zera bat. Baina, samba, oza, behar dugu Rio de Janeiroko... Hori da. Inauteriak igual, hortaz egin. Oza, badirudi, baita ere, gaudelako dituta igual, behatzetan itxera joatera... Ja. Tordan, ja, amarrak iruditzu Rolonera betxetan. Baina egia da, batzutan bakarrik ikusten dugula, amarretatik aurrera gelditzen den tartea, eta ostras, batzutan gure buruari utzi behar diogu ospatzen, amarretara iritsi garen. Atorra, amarrak bost gutxiagotan traka bota. Azken traka bota behar da, amaiketara iristeko, eta hola goizaldera arte. Baina metafora ederra indegu haintxe beste irudikatu zeren da ja bagaje bat daukagunok ospatzen lortutakoa eta belaunaldi berri horiek esaten no lo flipeis tanto. Hortako zaudete, baina gu ospatzeko. Bai, bai. Ja, azigo gea gu oai. Ez, ez du nahi guk festa hori joditu, eh? Ez ez diguz behar joditu, porque me la sudan gaude. Gutxa gaude. Al, bai. Ez diguzue joditu, da? Dizerdit, dizerdit. Piskat dizerdit. Ba, ez diguzu joditu. Indezu, ondo, bultza. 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 Eta gu, lepoan hartu, ta segi aurrera. Orduan, ondo hori bai. Bai, bai, bai. Ondo ekarria. Ondo ekarria. Bai, bueno, pues orduan hori adinaz itzen deu, asko gara, kamiseta dakau, ta maitasuna. Ja, ja. Ez que hoi da, referente maitasuna, jendia maitasuna, esatezu, ostia, jazta, jazta, ez que, zain behar dezu, jaio, esan deu. Zertako, jaztu nahiz, baina zan, dizarditzeko, eta aguantatze, ja ez aguantatzeko, eta bestea zan, maitatua izateko. Jazta. Tampoko, jende guzti, ez, lage, interesatzen da izuna. Festan gauden horiek bintzen. Oik, festakoak, oza, kamisetan jarriko, asko gara, asko horiek. Horiek. Maitatzen badugu elkar, ya está. Ya está. Ya está. Es que sobrevalo, gainvaloratua. Dago es, oso femenino da gaño. Denak maitatu behar. Es, denak es. Denak es. Hombre, hau ikasten degunean. Askatu egiten gara. Askatu egiten gara. Ostras, baino kusta egitea, eh? Baino, bueno, adinak emate goi. Hori azatezunean. Nei batzutan gertatu izan zait. Es que iruditzen zait nazkagarri bat... frentian daukaten, noi? Eta hori indik pentsatzen, jo,
haure gaztela, bueno, o sea, maitatuko nau. Yeah. Si nik bere eriotza nahi dut, beste ikes. Ez que gainen hor badago fase. Es. A ver, eriotza simbolikoa. Simbolikoa. Tarotean eriotza simbolikoa da. Berraste bat zan nahi du bakarrik. Oso konzeptual ari gara. Zangulen rapatu eta hori da. Hori da. Hori da, hori da. Baina zaizu gertatzen, lehen behar zenuela igual, ez nera bezaroan behar duzu denek sumaitatzea, kuadria guztiak, ikasgela guztiak. Teoria gainditzen, eta momentu bat heltzen da, esaten duzula, a ber, ez que gainera, segun nork ez dauen maite, hobeto. Ondoari naiz. Ondoari naiz. Bai, ondoari naiz. Bai, bai, bai. Ah, ke guai. Bai, eta gaina jadakazu gogoa, zu etzatoz nere festara. Barkantu. Baina, ezin duzu ateak itxi. Zainak esate hori ezin dituzu ateak itxi. Derecho de admisión. Total. Deitu giltzan hor dauka. Hombre. Bueno, pues, ondo. Orduan, bueno, ba, nik ez dakit. Pues, hilarte bizi. Horrekin. Osondo, horrekin laburtuko dugu. Eta asko gara ezin gaituzu ebota, aurrera, eh? Hemen jarraituko dugu, osondo. Ba, eskerrik asko, Grego. Bai, zuei. Eta... Daren ikusi? Ikusi? Ai... Onintzen txikitan. Agertzen da, ume bat, triziklo baten gainean. Sorbaldak altxeata nahiko? Abiadura urpegiarekin. Bi kilometro ordukoko abiadura urpegi hori zehazki. Bai, oso polita. Oso polita. Bizikleta etxo bat. Eta triziklo. Eta triziklo da, ega. Nostalgia. Zenbat urte gutxi gora bera? Hor, ba, bost edo sei izan behar ditut. Ze, gogoratzen aiz triziklo hori neukan bitartean, Aitike Valentin bizi zala, eta nik zazpi urte nituen hil zenean. Osake, izan behar du hor, bost sei. Zenbat urtedekin asinen bertzotan gero? Bertzotan gero bertzo eskolan eta bederatzirekin. Ba, laburte lasaitasunezko. Bai, bai. Falta zitzaizkien oraindik. Orduan oraindik bertzoa jolas bat zen, aitonaren bertzoak eta errimak buruz ikasi eta lorito baten moduan errepikatu. Oso gauza divertigarria zen. Gero ja montaña rusa hundi bat izan da. Baina orduan oraindik bukolikoa zen. Bai. Osendo. Baina beti lemotxarekin eta hola. Zutakit beti, bai. Eduki duzu luzea, sekula, ez. Melena. Baina onaino edo lan, eta egun baten hogei eta bi urterekin edo. Ikusi nuen nire burua espiluan eta zanuen abertzortan ari naiz. Oso gaizki gelditzen zait eta fuera berriro. Bai. Barkatu, tontak ere, baina argazki hortan ere, beste batetan aipatu da, bollerita. Bai. Ez que Gregorena ez dukuzi, baina da, bollera potentzial oso potente bat. Bai, eta, bai. Bai, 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 bai. Mutil txikitsu bat ematen dute. Bai, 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 bai. Skandaletatik aparte jantzita eta... Zulio zulako zuzarela, baina... Bai, bai. Ez que igual bizitza da dena bollera gehala. Denok eukigura aukera. Eta gero, ja... Igual? Zan, beti eraiki egiten da ez, bollera izateare orduan, ba... Eraiki arte. Bai, baina pentsatzen dugu... Eraiki arte deno gara. Bai. Gero etero eraikitzen zara. Natura. Hori da. Heterosexualitate eraiki egiten da. Bai. Osondo, eta honekin... Eta bezera ikiere bai. Bai, noski. Ba, hausia zen, gaur Janikarrena, eskerrik asko Grego eta honintza gaur gurean izatearen eta amaierar arte irautearen. Plazer bat izan da superpolita dena. Plazer handian irea. Saio hau eta gainerako guztiak argia.eusen eta gainerako plataforma digitaletan. Eta hemen debi astera. Eta mesedez jarri Wikipedian behin hemen egon nintzela. Venga. Mesedez. Mesedez. Osondo. Vale, eta eskerrik asko, urrengo bieste barru gongo gara uste dugu, ez? Hori da. Ale, ba. Ba, muxe hondi bat. Hala, ondo pasa, aste hau. Eurrengoa. Eurrengoa. Aio.